Hemen ere aldamenean, bego zeharreta, zornotzarra, eta goizan aipatu dugun bezala, bueno, bera adinekoen zaintzarako zaintzailea da, eta 2017ko urrian, 370 eguneko greba bateko grebalari izana, beste 500 emakumerekin batera, hain zuzen erresidentzien greba luze horren barruan, ez da? Eta lehen esan dugunez, Bizkaian inoiz egindako greba luzeena eta larri bili Euskal Herrian ere agian luzena izango litzatekena. Bueno, uzuri izketan ari zala, esaldi bat etorri zait burura, adineko emakume batek esan zidana, bera 6 seme-alabaren azitako emakumea, eta bueno, bere egitekoa, etxeko Andre izate izan zen, eta nola behin esan zidan, seguraski zaintzaren inguruko teorizazio, pentsamendu eta praktika guzti hauen berri asko jakin gabe, nola esan zidan behin, behartutako zaintza, baina gauza biolentoagorik ez dago. Eta nola beti zaintza maitasunarekin lotzen dugun, baina behartuta, beste erremediorik gabe behartzen zaituzten zaintza hori gauza biolento badela, ez da? Eta, bueno, ba, zer pentsatu handia mantzian esaldi horrek. Bego zeharretak esan bezala grebalaria eta, bueno, greba, Euskal Herrian greba asko egin dira, baina greba honek nik uste dute izan dituela ezaguarri berezi batzuk, eta bat, zaintzaileak zirela, greban zeudenak, bi, emakumeak zirela, eta nolabait, patronala, gizonezkoa edo gizonezkoaren iruditeri sozial horren ordezkari fin eta zehatza zela, eta seguraski horrek eragina izan duela greba horren luzapenean, eta baita ere greba horretan eman diren negoziazioz negoziazio, konfrontazioz konfrontazio, eta hainbat adierazpen publikoetan. Nolabait oso begibistan agertu dela generoaren elementua, ez da? Bueno, ni begori lehenengo galdetuko nioke, bueno, zaintza, ez da? Zaintza profesionala, baina nolabait, gure adinekoek, alegia gu geu, hemendik urte batzutara, edo, bueno, ba, zainduko gaituzten, o zainduko ez gaituzten, edo zer egingo dugu, nolabait, gizartearen arazo zentral bateko, eremu bateko langile gisa, ez? Eta lehenengo galdera ingo niokena da, uste dutelago, eguneroko esperientzia oso importantea dela, zein dan zure eguneroko lana, zure zaintzaile lanpostu horretan? Ba, zelan egiten duzu, noiz hasi, zenbat denbora? Gure goitzean, goizeko 7etan sartzen gara lanean, parte irakurtzen dugu, zer gertatu den jakiteko, eta erizainak esaten digu, zein pertsona oean itzi, ba, zauria osatzeko edo berak ikusi nahi dauelako. Karroa prestatzen ditugu, horreko ibar dugu, ba, kolonia eta behar ditugu gauza guztiak, izarak eta gauza guztiak, eta azten gara jeizte. Zazpidek eta laur den inguruan. Gude residentzian adibidez, binaka normalean joaten gara, ze dependiente handiko pertsona daude. Orduan, bi pertsona joaten gara, jeitzi egiten ditugu dutxako zila batzuetara, eta bat, dutxatzen adidan bitartean, bestea hoea egiten egoten da. Gero bion artean jantzi egiten ditugu, eta horrela goiz guztia. Bueno, goiz guztia. Amarterdiak, 11 inguruan, 120 aitxona mona altxatuta izan behar ditugu. Horretarako 12 pertsona egoten gara. Gure lana fizikoki bakarrik ez da, zeren eta jakin behar dituzu pertsona bakoitzan pautak, adibidez, aginak, sonotoneak, gerrikoak, eraman behar dituzten gauza guztiak. Inkluso familiar batek nahi du bere zenitartekoa, pañelua, sorbaldatik edatea, eta horre gauza guztiak, azkenean buduan dara matxazu. Amarderdiak amaikak ingidu, altxatuta egon behar dira.
altzatuta daudenean, bakoitza bete saleta da joaten da, eta hane armosuak janda dagozanak, atea daitzen doguz, eta deskantzatze dagoaz. 20 minutuko deskantzua daukagu, eta gero deskantzutik sartzen gadenean ere, azten gada pardelak aldatzen. Lehenengo jekidan adi, azten gada pardela aldatzen. Edo txizasko egiten duen adi, azkenean ezagututen dozuz, eta orduen badakizu zein sartu behar dozun, bata beste baino badina. Hori egiteko momentu batean hiru gaude, baina amaikaterdiak ingiruan zumoak emoteko bat urtetan da, eta besterik jarraitzen dugu pardelak aldatzen. Amaiketatik, amabiterdietara ingudu, gagoz komunetara sartzen aitxon amonak. Zeden eta amabiterdietan bezkaltze da sartu behar dira. Batzuk bakarriz sartzen dira, baina beste asko gurpildun zila daukatenez guk edamar behar ditugu. Lehenengo banatzen dugu bezkadie turmizadeko nari, zeden eta beste gauzadik ezin dute jan, euden gaizotasuna gaitik, eta eurei agora emoten azten gara. Batak, beste bik agora emoten dugu, eta bestea dabil, lehenengo platera eskaintzen, bigarrena, batzen, eta postrea, bestei. Gero, atzera ataratzen ditugu, eta komunen bak gelditu badan egin badik, komunea sartzen dugu, eta siesta botatzen ditu. Jantokia, gabedako prestizten dugu, basura bota, eta parteak egiten ditu. Eta irudak heltzen dira, pizpaz batean. Egi esan pertsona dira, egun guztiak ez dira berdina, zede egon lehike ez kakastuta, burua ondo daukatenak, ere oitzurak dituzte, eta nahi dituzte, eurek egoitu da jarraitzea, edo jantzi bat ezaie gustatzen eta aldatu egin behar duzu, eta horret denpoera ematen dizu. Gutxi gora bera, 16 pertsona altzatzen ditugu, eta 16 pertsona dekin, 2 minutu berandoago basoazen, ordu erdi gehiago da. Eta azkenean, pertsona dira, baina kate bata. Eta nire ustez, zaintza eta denpoera ez litzateke ez lotuta egon behar. Azkenean, basiko-basiko ematen dizkio zue, baina nio dain dela 9 urte hasi nintzen mundu honetan, eta lehengotan pentsatzen nuen ez nahuela aguantatuko. Zeden eta lan gogorra da, eta askotan esaten dozu, pertsona batekin ibiliko banintz, ba, ibiltzea iztuko litzaioke beranduago, baina ez dauka denpoera. Eta ez gara konturatzen edozein momentutan, gu geu, gure zenitarteko bat, edo egoera horretan egon litekenik. Eta eurentzat, gauzadik onena nahi badugun bestentzat ere bai. Zuke, zure esperientziatik, nola, ze konsiderazio sozial du zaintzak oroar eta konkretuki, ba, adinduen edo gure guraso aitona monen zaintzak, sozialki ze konsiderazio. Azkenean, umen zaintza eta zaharren zaintza desberdintasun asko gizartean daukala. Egia da, umeak etorkizuna direla eta zaintza behar dutela, baina zaharrak iragana da, dira. Eta iraganlez, lehen egindabe asko, orain guk, hori ordaintzeko edo ondo edukitzeko. Baina ze konsiderazio du lan horrek? Ez du. Uste zu estimatzen dela, baloratzen dela? Ez da estimatzen. Umeen gan, zeo zer gehia, nagusien ganez. Seguk askotan entzun dugu, limpiakulos arete. Eta ez gara bakarri limpiakulos, jaten ematen diegu. Badakigu azkenean, erresidentzia batean, jentea zelakoa dan. Nizu diezagutzen dizut, zaitut eta esaten dizut, ba, basilatzea gustatzen bazaizun, norekin ezin dozun berbaskorik egin, azkenean, ez diez familikoa, baina ezagutzen dituzu. Orduen, askontzat, limpiakulosak gara.
Bueno, zaintza eta denbora esan duzu, ez da, zuen lana nolabait erlojuaren kontrako hori dela, ez? Minutajea jarri eta bakoitzarekin hainbeste denbora. Zergatik erabaki zenuten grebara joatea? Konbenio esan firmatzen, konbenio gaitik eta ratio gaitik. Ratioa zer da? Ratioa jente gehiago nahi dugu lan egiteko. Zerrak? Denbora gehiago, esan nahi du horrek. Bai, jende gehiago, eta jende gehiago badagoen, denbora gehiago dago. Soldate goera lortu zen, ordu gutxiago lortu ziren, bajak lortu, uneko una ordaintzea lortu zen, baina ratea den kontu, gobernua den kontua da, eta hor gelditu da. Gure greba dela eta elkartera sortu zen Bizkaian, babestu izenekoa, hor familiarra daude, eta horreko oraindik jarraitzen dute ratioan errebindikatzen. Eta guk aldungun neurrian laguntzen dizkik, diegu. Eta greba hori, grebalari guztiak emakumeak zineten? Bai? Denak ez, baina gehienak bai. Euneko zenbate? Eta agarra igual bai. Bai. Horrek eraginik izan du alde batetik, greba egiteko moduan, greba antolatzeko moduan? Bazkenean gude bizitza alde batera itzuri dugu, seme alabak dituztenak askotan eurekin greba da irtetzen ziren, eta baina emakumeak azkenean tematxua gara eta oso gogorrak. Eta proposatu genuena lortu genuen. Inoz bez gendun pentsatu etxiterik. Eta oso luzea izan zen. Bai, iruden eta irugeta hamar egun. Oso luzea. Lehenengo hasi gintzezan, ba, egun bek greba egiten, gero bi, gero hiru, aste bete, hilabete, eta azkenean izilik nahi gintuzten, zeren eta lehenengotan zerbitzu minimoak 70-etik 80-era hasien, momentu puntual batzuetan, baina gero 80-etik 80-era. Orduan gehienak lanean egon behar gintzezan. Eta horregatik. Izilik nahi gintuzten, baina azkenean agenda eginda geneukan. Lanean ez bagintzazen ibiltzen, kalean geunden. Sinadura batzen, pankartak ipintzen, karpa egiten, lo egiten, bizitza arrunta alde batera itzita. Eta negoziazio horietan, edo grebaren negoziazio prozesu horretan, uste duzu eragina izan dula hainbeste luzatzeak eta behar bada komunikabietan ikusi ditugun hainbat jarrera patronalaren aldetik esango dugu, eragina izan dula emakumeak gehiengoan edo, emakumeak izatearena, gizonezkoen greba bat balitz diferente izango litzateke, hartua? Entzun genuen, emakumeen soldata, gizonaren soldata onditzeko dela. Beraz, ez dela soldata importante bat. Eta gaur egun hori pentsatzea, zeren eta gizonak bere soldata dauka, eta emakumeak bere soldata dauka. Ni adibidez, ezkongabea naiz. Esteko gizonek, zeinen soldata haundituko dut. Eurena, eta emakume bidirenea, bikotea, edo eskondu gabeko amak, zer, edo bananduta dagozanak. Bakoitza bere soldata daukazta, berak egiten duena gaitik ordaintzen diote. Baina, ezta, gizonak berea eukiko du. Baita entzun dugu emakumeak garenez manipulatuak izen gadela, eta hori ez da egia. Guk elan asanbladak egiten genituen, eta guk botoak ematen genituen, eta beti irtetzen zen greba jarraitu, greba jarraitu. Azkenean, oraingoan etzi izan bagenun, zer gertatuko zen. Urrengokoan, konbenio kolektiboa, osea, estatala, zer, azita bertan beda utzi, ez, jarraitu behar zen. Eta esaldi bat dago, ezina, ekina segina. Eta di horrela da.
Greban zinutela, ze apoio sozial sentitu zenuten, o nola sentitu zenuten, jendeak zer esaten zizuten, aldeko, kontrako? Kalean geundenean, askok eta askok esaten ziguten, aurrera ekiteko, ez etxitzeko. Gero familiar batzuk be, esaten gintuzten, erresidentzian, greban geundenean, ba, jente gehiago hiltzen zela, eta esaten genuen, ba, ebola den kontua ere gure errua izango da. Osea, ja, esaten genuen, ba, bai, hiltzen dira, sasoi batean, ba, hiltzen dira jente gehiago, eta beste sasoi batean jente gitxiago. Gero bat sartu egiten gaudela, baina nik uste dut, azkenean, diputazioak esku sartu izan balu, gauza hau, adin hau, bukatuko zela. Zeren, eta azkenean, patronalak noden dirua erabiltzen du, diputazioak ematen diona. Baina azkenean, negozio hutsa da. Niri gustatuko litzaidake egunen batean eudek, edo euden familiaren bat anegotea, eta edo eudek langilelez etortzea ikusteko zer egiten dugun. Azkenean ez gada bakarri limpiakulosak. Azkenean entretenitzen ditugu. Ezatea arpionarekin egun on buenos días, ez dakiz zer, ba, azkenean eudentzako biziposa da. No, berak edamaten duen ogro batelez basoa zen, azkenean eudek hori igertzen dabe. Eta azkenean postasuna behar dabe. Zezarra dira baina leloak ez. Greba horretan zehar egintzian hainbat ekitaldi kaleetan eta nolabe sostengua adirazteko, ez da? Nola bizi izan zenuten adibidez mugimendu feministaren sostengua? Nahiko izan zen, etzan izen, nola sortu zen, bueno, pixka bat hori nola baloratzen duzu? Ba, lehenengotan ikuste dut, pentsaten zutela udekin ezo gala, kontua. Baina azkenean, greba arrun bat ez dala konturatu zidan, eta gehienak emakumeak ginala, eta gure eskubideak eskatzen genituela. Eta gero, apurka-apurka, ba, uren laguntza izan dugu. Esan izan da greba hau, bueno, greba laboral bat izan dela, baita ere nolabait greba sozial bat, edo nolabait, ba hori ez, zaintzaren gaia jarri dula nolabait atentzioa emateko gune batean, edo uste duzu horrela dela, greba hau eta, edo greba honen ondorioz, edo zaintzaz, bai, nik uste dut gehiago sozializatu dela. Garrantzi handiagoa emoten zaiola, baina behar den guztia ez. Ze azkenean zaintza gure bizimoduan esparru guztian da hago. Osea, umean zaintza, familia arteko zaintza, zarren zaintza, osea, naiz eta lanbide batez izan, etxean, zaintza tenpora guztian dago. Eta azkenean, ondo zaintzeko zaintzailea zaindu egin behar da. Naiz etxean, naiz lanean. Esan izan da baita ere greba feminista bat izan dela. Zuen buruak ikusi dituzue bi urteko greba prozesu honetan eraldatzen, aldatzen, praktika diferenteak egiten. Esan nahi dut, greba hasi aurreko bego zeharreta eta greba ukatutako bego zeharreta berdina da, zer ikasi duzu, adibidez, feminismoaren edo zure posizioaren, zuen posizioaren inguruan. Ni beti pentsatu izan dut, gizona zein emakumea berdina garela. Gizonak kupaino indar gehiago eukiko dutela, baina guk umeak eukiteko edo gaitasuna daukagula. Hori ezberdintasuna bakarri dagoela. Ni berdina naiz. Zein ikuste do, zuk pinua botatzen baduzun, ni pinua bota aldu dala. Zuk idu minutu tardatuko duzu pinu bat botatzen, baina nik tardatuko dutaz idu egun. Baina gizona zein emakumeak gauza berdin egin aldugu, nahita. Guk kanpotik ikusi genuen, nik edo nero ingurukoak ikusi genuen, eskola feminista bat balitz bezala greba hori neurri batean. Horrela izan zen zuentzako? Niretzat adibidez ez. Azkenean, ezke gaur egun
gauzak asko aldatu dira, aldatzeko dagoz, beste asko, baina eskola lezez, baina egia esan... Eskola edo praktika bezala. Azkenean... Bote alduntzeko, boteretzeko praktika bat bezala. Ez dakit, izan algara hainbeste emakume urtengaden greba bakarrenetarikoa. Eta horrek esan dudadu beste batzuentzat, eude be, greba egiten baduen, lortuko dutela. Baina eskola bat lez, nire burua ez daukat horrela. Greba bukatu zanean, 2017ko urrian ez, urrian izan zen, horre argazki badago, kalean zaudete, eta bueno, zuen kamiseta berde hoiek kenduz eta airera botaz, ez? Nik uste dut argazki hori denok ikusi dugula, eta argazki hori geratu dela pixka bat gure begininietan, eta baita ere gure historiaren, historia sozial eta politikoaren irudi kasi zea bat bezala, ez? Irudi garrantzitsu bat bezala. Nola bizi izan zenuten bai grebaren bukaera, eta baita ere grebaren bukaerak bederen, eta azken denboralditako jaso zuen arretan, nola baita edabideetan, eta, bueno, pixka bat hor zentroan egote hori. Eguna arretan emozio handiko eguna izan zen, urduritasuna ere bai. Azkenean, jakin genuen egun horretan sinatuko zela, baina, bueno, beti gertatu daitezke gauza asko. Emozio handiz, eta greban egotea oso gogorra da. Oso. Ez pasadan hor egoten, ez dakizu zein gogorra den hor egotea. Zeren eta hasi eskero ez da etzi behar. Eta bai, telebistan eta gertzen zan, erresidentzietakoak, laster sinatuko dute, batzutan egia zan, adina hau behentzun zan, baina ez tozue bukatu, eta jendea be bai hor apur bat ez zuen sinesten, zeren eta adina hau behentzun zanez, ja sinatuko dugula eta espektatiba asko egon zan, baina gogoarekin, eta bizimodu arrunt batera, eta ordutegi arrunt batera bultatzeko ilusioarekin, egia esan. Zer da greba baten gauzari gogorrena, greba horren gauzari gogorrena? Zer esango zenuke? Ez duzu ordutegi. Personalki. Ez duzu ordutegirik. Zeren eta geura dibidez lan edaz oiez. Bier, zerbitzu minimoak ezara joan behar egiten. Orduen, arratzaldeko saspidetan joan behar zara arriagara. Urrengo gunean, kartela banatu behar dituzu. Orduen, agenda desberdina daukazu. Zulan eda joaten zadenean, badakizu, goizeko zazpidetan sartzen zada, irudetan urten, utxigo da badakizu. Baina hor zau zen estan bai. Eta zer lortuko da, no estan lortuko zalantza horrek? Eta nik ez nuen pentsatuko inoiz, hain luzea izango zenik. Eskotan, decepzioa, dinosu, jo, oraindik, baina beti dago bat ama, venga, lortuko dugu. Eta horrengokoan bera egongo da haul, eta norberak esango dio, bebenga, hortuko dugu, apur bageiago. Eta holan, bata bestearen gan, baudi, indarrak ematen. Nola baluratuko zenuke, bueno, hau, ela sindikatuak nola baite lagundutako greba bat izan zen ez da, baina, bueno, hor zaudete emakume langile grebalariak, eta gero sindikatu bat, bueno, neurri batean egituratutako erakunde batez. Nola izan zen elkarlana, nola funtzionatzen du horrek, azkenean iristeko... Ela gabe, sekula eskintze zen egongo hainbeste denbora greba, zeren eta erresistentzia kutsa derrigorrezkoa da. Ze lan gabe eta soldata gabe ezin da bizi. Orduan, horri esker, hainbeste denbora egon gara. Gainera haudek, espedientza gaitik eta... pauta batzuk emoten zizkiguten, badibidez, bilera egingo dugu, jarraituko dugu greba egiten, ez dugu jarraituko, zelan egin aldugu, orain kartela banandu, gero atentzioa deitzeko akampada bat egingo dugu, azkenean, eurek izan ziren antolatzen
zutenak, gitxigo da gauzak, baina guk esan da baietz. Ze, esan da, manipulatu egiten gintuztela helakoak, eta hori ez da egia. Ez da egia. Ze, greba lusatu da, ez da lako sinatua dinago. Ez manipulatuak eta ez da ezer gaitik. Baizik eta sinatu behar zan, eta sinartu arte, eta oraindik sinatu badik egon bazan, oraindik greban jarraituko genuke. Greba bukatu eta lanera bueltatzea nolakoa izan zen? Aire zure kasuan, zure residentzien denek ez zuten greba egin, ez da? Ez azkenean residentzietan eventual asko dago. Horrek beste da batera laguntzen ziguten, baina, klaro, eventual dagoena greba da badoan urrengokoan ez die deitzen. Orduen horrek ez ziren joan. Beti dago batan bat, batzen deuzenak, besteak lortutakoak, baina gehienok bai. Bueltatzea, azkenean zerbitzu minimoak handiak ziren, esan dutan lez, euneko ladogei, ladogeta marra jan orduetan, orduan gehienetan angeunden, onke zea momentu puntual batzuk. Gero, egunero, ba, greban permisioagoak edo zidan, gauzak hain ondo ez eginda esan ezer gertatzen, baina gero bueltatze dakoan hau mugitzeak emetiko nabe, ba, bronka dauka. Errepresalia lez. Badago orduan nola baite zigortu, bai, azkenea, zigorra jasotzen da greba egin izan abatik, ez? Eta saiatzen gara, ba, beti apur bat lana apur bat hobeago egiten. Edo akatzak ez egiten, ze akatz bat gudean, zinturoi bat, aitona mon bateri, espadiozun ipintzen, akatzan dia da. Horren errue gaitxi, jauzileike eta faltan dia da. Horregaitik pertsonak dira, ez gagoz piezak egiten, pertsonak ingaude. Eta bueno, lorpen handia izan zen grebaren eta zuen eskakizunak ere bai, baina hasieran esan duzun bezala, ratioarena etzen ikutu, ez da? Ez. Eta hori da, behar bada, pixka bat muñeko edo funtsezko dan gauza bat, ez da? Denbora eta zaintza. Hori da, gelditu zaigu puntu oso garrantzitsu bat, ez duguna lortu, ia babestuk eta guk edo zeo zer lortzen dugun. Ez que azkenean ratioak kontatzen dira gizarte laguntzailea, fisioterapeuta, medikua, sendagilea, animadora, baina horre guztiak, asteburuetan, aste santuan, ez daude. Osea, asteburuetan, jente gitxiagok egiten du lan. Barratioak hortik hasi daitezela. Bai, edizaina bat daude, baina bi egon beharrekoan turno bakoitzean bat, eta auxiliarra berdina gara. Orduan, ratioak hortik hasi behar dira. Bestea beharrezkoak dira, nik ez dut esaten hori. Baina azkenean, eguneroko gauzak nork egiten ditu auxiliarrak. Jaten emon, jantzi, pardelak aldatu, beste guztiak ondo daude, baina gehien behar direnak auxiliarra dira. Bai, atentzio eman ditu zurik ere zaintzarekin denbora ere aipatu duzula, ez? Eta ematen du ez dela kasualidadein zuzen ratioak ezin ikutu hori, ez? Nola baite sistemaren... Gobernuak odain dela, ogei urte ipini zituen ratioiek, baina erresidentzieta da joaten dena gaur egun dependiente handia da normalean. Eta dependientea zenbat eta gehiago izan, denpora gehiago behar duzu. Eta hori, ez da mugitu 20 urteetan. Eudek egon beharko litzatek, ez hor, ikusteko. Zer da? Ni beti esaten dut, eudek. Bueno, inork nahi du galderaren batekin, Begori, edo hau esezien, nik nitun galderak. Ez bakar bakarik, ratio zenbatekoa dan eta zenbatekoa litzateken egokia. Ez dakit, lehen esaten zan, 8 pertsona bakoitzeko. Adibidez, zaintzaile bat 8 pertsona. 8 pertsonako. Baina adibidez gure residentzian binaka joaten gara jeisten. Eta bik daukagu 16 pertsona altzatzeko, claro. 8 dira, 16 edo 18.
gutxi gora bera, segun zezen baki, zein txutokatzen jatzu zen. Eta, klaro, erdibitzen badozu, amaz, sortzi da bakoitzen zat, baina azkenean zenbat altzatzen dituzu? Amazei. Ze gruak eta badagoz, baina gruak, gruan jartzeko oetik mugituen bidozuz, jesarrita moduan ipini bardozuz, orduan indarra amazeiena egiten dozu. Eta gainera, zarrakin gaudenean, a ber, edozein momentutan bat alda, hauldu eta daude, ez da, edozein momentutan. Beranduago basoazen, beste gauza batzu beranduago basoaz, baina, klaro, hilzo dian dagoenean pertsona bat ezin dozu bertan beraitxi. Jente gehiago falta da. Baina, klaro, ratioan kontatzen dute hori, gizarte laguntzailea, fisioa, eta horrek egoten dira momentu puntual batzutan, ez egun guztian. Eta, klaro, ratioak gainditzen ditugu, baina azkenean trampa dago. Trampa esan duzu, eta nik beste trampa bati buruz egingo nizuke galdera. Nolabait zuen enpresa da kontratatua, ez? Hau da, erakunde publiko batek subkontrataia egin duen enpresa bat, ez? Hori nola bizidan, hau da, nola izan zen zuek egiten zenuten indarra erakunde publikoren aurrean, eta nola zen enpresa pribatoren kontra? Guk azkenean patronalean kontra gintzesan, ez da? Baina azkenean patronalari edo enpresei nok ematen dizkio dirua, diputazioak. Baina azkenean negozio hutsa da. Diputazioak ematen dio dirua patronalai, enpresei, eta horrek zenbat eta gutxiago gastatu, oba. Orduen negozio galanta da. Gaur egun erresidentzia asko eta asko egiten ari da. Adibidea, zergaitik, negozio hutsa delako. Zergaitik residentzia pribatu eta publikoetan ratioaren kontua desberdina da. Publikoetan jente gehiago dago lanean. Zerbitzua berdina izan beharko litzateke. Orduan, gu nahiko nuke izatea soldatan ez izan arren publikoana jente gehiago lanean egukiteko hori da kalitatea, eurentzat eta guretzat. Eurentzat eta guretzat da kalitatea. Azkenean negozioa da, pertsonakin negozioa. Nolakoa izan zen senideen jarrera? Ba, gugaz batera oso urduri. Oso urduri, ze azkenean zude bizimodua alde batera izten duzu, eta bori. Eudek askotan ere gurekin etortzen ziren grebatara eta kalera. Batzuk esaten zizkiguten jarraitzeko. Zeden, eta egun edo doazenak ara ikusten, eta euden senide tartekoakin egoten, badakite zelan gagozan, eta zelan daude neurek ere. Beste batzu badakizu, nizen bat eta hobeto, bestean ardura ez dekot. Ez da? Orduen, nire ama ondo badagoen, edo nire aita ondo badagoen, honek berdin zaizkit zer egiten duten, baina nahiago dut barruan egotea, zeren eta jente gehiago egongo dan. Nik ulertzen dut, azkenean, nortzuk ordaindu dute txarrago egotea, egoitzetan dagozanak. Egoitzetan dagozanak. Nik beti esaten dut, joanetak esatu. Eta ez hor, joanetak esatu diputazioan. Hade jakin behar dute zer gertatzen dan, euden zu kontratakaz. Baina azkenean, hau dagozanak txarrago.